aurkeztu nahi dugu Ana Leunda Irurako urrungo udal hauteskundetako EAJ-PNV-ko zerrendaburu. Dagoeneko lanean ari da Irurako emakume eta gizonaz osatutako zerrenda hori egiteko. Eta, leheno ere eskarmentua duen emakumea da, izan ere zabor bilketa sistemaren aldaketan osatutako herri mugimendu hortan parte hartutako emakumea da. Hore bat da, Irurako alkatetzarako zerrenda burun joatea. Ilusioz eta gogo handiz hartzen duten erronka da. Niretzako erronka berria eta benetazkoa. Osatuko da deten taldearekin batera, izango da nire helburua, gure helburua izango da herritarrei entzun, eta haien kezkak eta arazoak aurrera ateratzea. Irurako gizon emakumeen duintasuna eta ongi izatea izango da gure proiekturen ardatz nagusia. Nire bizitzan zer ikasi baldin badut, zea da, proiektu bat aurrera ateratzeko, adostasun batea jatu behar dela eta zein behar dela, akordio batea jatu behar dela. Hemen herri hondakinen bilketan sistemaren inguruz sortutako herri mugimenduaren lanen hainitzanen, idea hori defendatu dut, herriari entzun eta konponbide bat bilatu. Herrigintzan eta udalean berdina egingo dut, idea hau defendatuko dut. Udala izan behar du herritarren guztien erakundea. Erakunde bat irikia. Herritar guztien iritzia jasotzeko erakundea. Ez batzuen ideakin bakarrik. Horrengatikan Irurak behar du aldaketa sakon bat. Aldaketa benetazkoa. Ni iruditzen zait beste modu baten gobernatu leikela. Orduan hortako gu denok prest gaude. Esango dut lantalde bat osatzen ari naizela. Irurako sektore guztiakin eta herritarrakin lana egiteko eta haren iritzia jasotzeko eta entzuteko. Orduan, esan bezala, ez dago beste modu hobegorik Irurai laguntzeko, Irurako herriari laguntzeko, herritarrei entzun eta konponbideak jarri osbinipin saiatu jartzen.